Bueno, aurrena ingo dugu, hiru lagun hauekin gehien bat brinkola eta teledidaktiko bertso giroa. Nik liburuan edo liburuzka hontan azaltzen dian bezala, hauek ditugu Legazpiko bi plaza nagusiak. Legazpiko kalean apenas zeon bertsoaren presentziaik, baino bai brinkolan eta bai telediakten presentzia handia. Aurrena, zuek brinkolako bi semeok azaldu guri nolako juntadizoak izaten ziren zuekin, zuen artean eta brinkolako jendearekin, batez ere Jose Mañe tabernan orain dela 60 urte. Kontatu, ze egunetan juntatzen zineten bertsotan egiteko, ze jende azaltzen zen? Gu juntatzen ginen, ia mutiko koskautezente gineanen, zehati hasi ginen, mutikona, zer ikusi, gure ikasi, honen etxen berdin, nirene bai, jaio gineneako beso liburu ondi batzuk den, handik besoki ikasten da hasi ginen, memoriz asko ikasire bai, gu bizen nire etxen arrebazarrenakin besolaria izeneko liburu ondi bazan, daia nik urte bete gaixo inu, trailetati etorri eta hoian, da liburu gehiena memoriz ikasi nun. Eta gero, horrek erreztu jendo besotako gure eskola tabernan gero tabernan larun batetan da juntatzen ziren, nire haitxe zana eta honen haitxe, alkarrekin beti larun batetan da danok alkartuta brinkolan askotan, joku noen beharren besotan haste ginen. Eta ze ordutan juntatzen zineten? Generalen iluntzaldea, paserin egunez lanen batzan. Eta afari merienda bertan eginda, Jose Mañe? Jose Mañen afari asko egin. Bai. Tripakei, normalen. Gaiek. Mundu honenak, Jose Mañen tripakei. Pelloren amak egindakoak? Ez, Amparo soltera zan, ura zan sukaldari honena. Naize arraie, eize edo tripak. Cesaria? Cesaria. Bai, bino Amparo zian honena. Bai, Amparo. Gero Amparo. Amparo hiltzanen akabo. Eta bertsotan zuek biak egiten zenuten, 20 urtekin, ala bestan bat ere arrimatzen altzan. Alberto, Jesus, noiz nahi. Gero... Honen nahi Simone bai. Eta Simone bai. Are, bizkat eran inbartzun azteko. Bai. Laguntza behar zen. Bai. Hori da. Guke bai, patzen. Nei haitxe zanak esan zian behin bolatan da, nik txapela asko galdoitut urduritasuneati. Da nire haitxe behin esan zian, kopa ateron bezio, ez zertako balio. Eta honi Agustin, zuk azaldu telediarten nolako jontadizoak egiten zenuten bertsoaren inguruan, ze jende azaltzen zen, tartean izango zen pentsatzen dugu guriri Isidoro, guriri Zelanda. Bai. Azaldu pixka bat. Gu telediarten ez ginen organizatutako koarria bezala ibili joiz. Geiste ginen bera, kantatzen gendun gogo ematen zigunen, baina Isidoro etortzen aldin bazan, igual, 2 orduko jarduna, Hura zan gure maisua edo aurrelaria eta gu garen ingurun, nire anaia seriogoan, hura kosta egiten zizaion astea, da hasten zanean gu paino bato kantatzen zuen. Baina telediarteko giruan nik bersotan, enuke niretzako telediarten bakarrik oinarrituko. Nik brinkolan hauekin telediarten hainbat bersotan inuen. Nik kaleen hemen jai erratxalden etorri eta nire gustoko giroa ikustez nuen, nik hartu trena eta brinkola juten izan. Da brinkolan, ametizion, hauetako mat baldin bazan, bale, menditik etorretako iztari bat, edo hartzaien bat, beti zion, eta xerikatzeko jendeare bai, hoi hor zaizio, kantatu jo, tore honea eta. Orduan, beti zion, brinkolan, erresagoa zan, telediarte baino indio kantatzeko. Zelanda nolakoa zan? Zelanda... Eta honek esango du eta zuek ere... Izkari hondiko gizona zan,
Izkari handia zeuken, bai, ez zuen gehiagi lantzen bersoa, nik bezalaxe. Eta berso gueriko, hasita... Bai, hasitako noiz bukature, baino Bueno, bestela gu bezalaxe maila eskasekoa, maila justu-gustuko atrebitua, eta kantatzen zuen, bueno, nahi zendunera, eta nahi zendun garaian, eta nahi zendun bat ordu. Baina, bersolari bezala, lehen juzgatuko nuke, hoxe, gure kategoria, gure mailan, tabernan ibiltzekoa. Handik kanpora, nik genuen demostratu, arek ez. Han gelditu ginen. Han gelditu ginen. Erantzule riman, bersoa kantago. Arek bilatzen zuen beti errimaren bat. Bai. Zuek bota hitz bat eta seitxun arek Erantzuna. Rimak erantzutezun. Beak preparatutako mordo bat bazeuken arek. Kale etorri eta jendei pare eraiteko. Hemen da zelandagoikoa. Ez, egunon jainkoak. Torri da zelandagoikoa. Eta hoi behare preparatutako esan molde horiek pila zezken arek. Gaixo da, ez nago gaixo. Hola, biltzezan. Egun hori zen dagoen berdin da. Aldapa egiztan dagoen berdin. Bai. Aldapa egiztan togin berdin. Egun hori da, berdin da. Berdin, aldapa egiztan togin berdin. Lehazpiko txapelketan gertatu zitzaion, atxanen einez hasi zan bersoa eta erdin ahaztu zitzaion. Aurreko bersoa bazan, bai. Etxean bukau bersoa. Etxean bukatu ez. Lauan eta 76an izan ziren herrian bi txapelketa orain aitatu dituzuena. Norako txapelketa izan ziren? Ura, politxe izan bineo, nik uste meritu eman barzaiola eta hil berria da, Jose Alustiza zan urbanizadoreak. Arek lan asko intzun hor. Eta Felix Jartzare bai, ezta? Jartza bineo, Jose Alustiza. Jose Alustiza gehiago. Bai. Eta Castañarese, bai, hoiekin. Hoi gurun, Felix Gazta. hemen hermanotako zea zeuden horiek, kulturako taldean zian horiek. Foto mantzien hiltzea eta hiltzea foto zala. Perratzea manda. Alago sasoainen ziona, etorri zala hiltzea, animaraino sartu ziolako hiltzea. Hori foto ez da izango. Ordu paseneko komentarioa, saldik iztek animai. Hori jende parretxoko zian. Animaraino sartu dut orain konta hiltzea. Saldik iztek animai. Hoi baita ere jakingarri litzateke jakitea, nola mugitzen zineten zuek batetik bestera. Horren ezagutzen dugun mundu bat, hartzen dugu kotxea eta batea eta bestea biltzen gara. Baina zuek 60ko hamarkadan hasi zinetenean batea eta bestea bertsotan, zaitasuna izango zen herritik ertieteko eta garaiz ailegatzeko izango zen tokira, ezta? Hori norberan esko ez da hoten, deku iten du. Bueno, bai. Honek Loiolako txapelketa irazizulako, aurretik beste txapelketa dauzutan ibilitza eta izen hartu batzu. Generalen jende atorri itxezatzu bila. Segura ez ez personari erantzenik inoi, atorri jendie. Nola ibiltzeinen galdetu zuku saltaen azken ibiltzea uteko hau beizama, bendi errazilea. Da, zarautza. Gine, uteko nire motorren. Eta gauen eintzon, holako edurre, 12 zentimetro edurre. Eta tasi hau ginen, tasi odriakin, Juanito odriakin, tasi zen. Hau beizama eta nire errazilea. Eta etorri, bueno, hau gurun artean geuzan. Eta nire motorren dekarri indutuen, tasi junda jaten, eta bide kriston kaideako egin dut. Gabardina eta kapotea da guztonitu. Beizama 3 urteetan nintzen, hau zela bote, nokutzen zen. Batea, da Beizaman 3. urtean esan ziaten, aurten izango azkena. Zeba, eta kuadrilla batek irten ziuk diru harrapatzen duna. Da, kabo. Baina han lan asko imatzen. Goizeko 9:00 hasi, da hurreko goizeko 6:00 arte. Bidani errezilen letean bazkaldu, azpeikia jetxi, iluntzako, soziedad eta tabernana pasau, landetan afaldu eta goizeko 4:00 errin ondon bakarri bat uste zuen pasau hango neska kalea eta ataria, han dantza batzuk, da behin Tapia Eleuterio zanak
Hala, posako hoik dantzan da niri lanen, hala bukatu gendun, gero banta asteazoa eta beste aldeazpia goizeko 6etan. Aurreko 9etan hasita, Ja. Agustin, zu utzi ziozun jendaurreko bertsolaritzari, bertsogintzari, eta gero nabarmendu zera asko gainera bertso antolatzaile moduan. Kontatu hasierako zure... Lehenengo, erantzungo diozut, lehengo hauen bideo hori. hau oleskari Gu, anaia eta biok, Oiartzungo txapelketa batea presentatu ginen. 60 zen. Ni Soldauskatik itorri berrian egon. Eta Oiartzunera juteko, anaiak gogoa zegoen da, ni urte beten hitzik euskarazin gabe, etorri nintzen Saharatik, baino, jungatuk, bio jungatuk. Ara juteko bidea, nundik hasi eta norbaitek esan zion Patrizioneko kamiona juten zala Pasaira. Ara, txoferra bilatu, esan zion, ni bostotan ertengo nago, niri ez 2 minutu etxoingo, etorri bostotako zintzo asko etorri ginen bizikletan biok, kamionan hartu zion, eraman zion Pasaira. Pasaian denpora gero egin behar, maukatxo matin gendun, hartu autobusa eta Oiartzuna. Oiartzunen txapelketa kantatu gendun. 5 o 6 baginan, han Patxi bigarren nahintzun gainean ere anaiak. Berso saioa, 3 lehenengoak nahiko berso saio egokia. Zumaiar batek irabazizun, gure anaia bigarren da 3. Kosme Lizaso. 3 hilaran. Bidaia esan dezunan ez da, eta gau handik itxeatorri emeren duen. Da eskerrak, berso hoien aitzak inda, juntatu zian Lizaso eta koadria bat, zean Atamixen, han goien enteratu ginen, berso da nahiziela Atamixen da jetxigi hantza, eta haiek kotxen ekarrizuen Tolosaino. Eta Tolosan hartu trena eta etorri ginen honea. Bai, ze bilerak. Bai. Eta orain, azaldu antolaketa lana, zure bizitzan, Bai. zelan klase izan da. Hori, nerezako lan buru handia zen, Berso gaiak nire buruarekin nahiko zorrozan izan, ez da, oin bezalako beste epoka bat zen, gaiak jartzeko ere. Hemen egon da politika munduare bai, oain gazteak bereze beste seriotasun batekin dabiltza, baina gure garaian asko zen hori, baserria, hartzailea, aizkolaria, ez da gizer, mundu hortan, hor biltzen ginen. Baina hor biltzen izan, mugatu ezin da eta mugatu beharren, gai bat bestekin ez ikutzeko. Horren puntutan edo lako txikian edo zortziko handian da, bakoitzaren, terreno bakoitzari bere lekua bilatzen da, ebitzen izan, bai. Baina, bastante nituen, holako jaialdi desente aurkeztu nituen, bai. Hauekin, bai. Agintari jendekin izan zen du inoiz arazorik? Beste detaile bat esango dizut, agintarekin Oiartzun hortan bazkaldu gendunen, Isildu erantzikuten tabarran. 3 gizontzaren mostradoran da, aitako bat etorri eta, por favor, kaiense. Eta, bala, bendita. Gu bazkalduta, txoro-txoro, alkarri txanda eman ezin da nahi ginen. Hortan, bat zutitu eta tabernari neguntzan. Nork agintzen duen. Hauek alazuk, Oiartzunen. Tabernari neguntzan da tabernarik esan zion. Niz partetik Isildingo nitzake. Hauek, honik ez izu ez arringo. Eta deskuidatzen mazate bakarren bat, atxilotu. Orduan, Isildingo nitzinen. Niz lekuan Isildingo nitzake eta Isildin ginen. Baina beste leku baten esango dut, Legazpin. Legazpin hemen kupela esaten ginuan. Hor, eroskin atzeko bate hartatik sartu. Ilunpe baten hor, taberna bat zen. Taberna hori pereztarrak eramaten zuen. Hoi ziren, hemen ez zait hori esatei dago, baina garai hartako Espainiko ordezkaria ziren Legazpin. Eixabalko biharren eta bio tokatu geha jai arratsalde baten, ura nahi behira eta nik behi behira. Eta nik da bersoa kantatu. Are gerantzun, nik kontatu, danbo eta mostradoratik
holaxe behiragarri, ez zuen ulertzen euskeraz, Riojano zian, da, Perez Tarroiek, da, Mostarrola barrutik, behira, isilik, ez zuten hitzik esan zu. Hai beste momentu baten guri, eramango zion, udaratxeako kartzela. Baina ez, hori izan dut, oiartzungo izan da isildu erain dena. Bestela, nahitzat okatu behin ere. Zuek Brinkolako semeok, 60ko hamarkadan, ibili zineten, bolo, ibili zineten, puri-purian. Urtean zenbat saio egiten zenituzten? Holara baten, bastante. Egun ze urte zan da, asko ez. 10 saio, 10 alditan, 10 saio, urte. Hau, Santa Eskia ere bai. baina bestela ere bai. Debaldeko ke bai, San Isidrotan Elgoi barra, Euskal Festatan Elgeta. Bai. Elgeta bakizu zeatik ginen. Loiolako txapelketa irratikoa irazi nunen. Elgetan zeren bi talde, Arregikin finala hoi nun, gura hobea zala eta beste batzu ni hobean izala. Eta hori probatzeatik, ginen Elgeta, da nik unditzen da beste aetzan agiri, Arregi, eta hago zuen organizabale batek esan txan beste alnunden bat, gu pensautak endukean Urretxin Norrak Bergarako talde hori, abesalarik, gu presentau behar ginutzela. Bakarrik Urretxin Norra presentau behar izan ditun beste aetzalako agirik. Halako batean etorri zen dana eskuzik induta biden pintsatzua izan zula, eta hola. Gero Bazkal ondon, gaie jarri eta Kriston saioa, da santzian zezenak eta horiekin festata ematekuen horrelako batek, Lazkano azpetikon launa hundie, Lazkano esan batzuat, 2 urtean Donostia jauko ez, txapeketa hundia. Kriston saio ertentzun orduan, baina Bazkal ondon beti goto. Eta burutzeko atal hau, dirua. Zuek jaso aldezue behar bezalako soldataik bertxotan eginda, gizarteak batez ere diruaren bidez errekonozitzen du baten jarduna edo baten lana, ezta? Nik iripena daukat, zuek apenas izango zenutela ordainik aldeuzatik, ezta? Errin ez, baina kapon, adibidez behizaman Tapia soinoko lehi izaten zemak horatzen zut, eta honena eta honek nipeño lan gehiago egiten du, honek berdin behar du gehiago, han 7.000 peseta garai hartan asko zan. Andrei hori gaina bota eta atzalden lanea. Hola, biltzen ginen, garai hartan. Eta, Agustin, dirua beharko zan baitare jaialdiak antolatzeko. bai, jo. Apenas egongo zan dirurik. Hori festatako egunetan edo beste organizazio batek esaten zian nahi, bersolari ekarri behitxo eta igaie jarriko txuk, eta nik ez nuen inoiz kobratu. Oiartzun gortan eman zidaten zerbait, agoratzen ez da izen bat, baina gutxi han eman zidaten. Baina berso bezala eta gaikartze bezala inoiz ez kobratu. Ez diate eskaini eta ez diate eskatu, inoi. Udaletxeke organizatzen duen lekutan, generalen kobra egiten da. Baina kobratuzoa da. Gero. Itxasondoko Zeberioi, Jesusen sartu zion oina hazienda. Haziendako, ara. Karo, arek beti bezala kobra eta paso, eta gero udaletxeko nola haziendan egoten dien danak, agertu dena. Agertu intzaio da Jesusen dirupila gendu ziego. Diru kontuetan, hautan bio izan ginen urte baten, Gabiriko fraileko pasionistako zertzien nahi. Baina fraile honitzen pasionistan Hautan, eta pasarretarrak itzeukien bazkari bat, egurre ekartzizela eta aile iman ziren. Eta gu bio perruta gunda ginen. Eta fraile bat anakleto eta nola zane. Bai, azkoiara, anakleto. Ez diru korratzen dut, guk izan dut, hola egin, ez da. 10.000 peseta eman zion bio. Sobre baten 20.000 peseta bihotzako, haiba. Beste inokitzen zer emago eta haiba. Eta zeren 20.000 peseta bihotzako. Gabirin.
komentu za. Gero, fraile famatxarra hori baino ondo postau ziren. Bai. Guarte, gazte, beten, zeurte guiretzen gugordun. Ba, Ezkonduta, no? Cambio de relevo. Ota marrute. Cambio de relevo. bai, beste atal bati ekin behar diogu. Bai, Gehiagin gustatzea ez da komeni. hoi da. Ja. Beraz, oin badugu musikazko zeo zer, ezta? Pago aritz da gaztain, mardulen tartian, mendarte izeneko baserri batian. Sortu nintzan mundura, zera ingo partian, nere jaiotetxean, berriz ikustian. Boz malkoak datozkit begien artian betian. Hemen eman nituan lehenengo pausuak, zaindari nituala nere gurasoak. Ziran kristau zintzota euskaldun osoak, di begiak iluntzen dizkit gaur lausoak. Nik ezin haien gana luzatu besoak. Hemen igaro nitun unerik onenak, nere gaztearoko bozak eta penak. Hemen egin nituan amets zoroenak, inoiz egi bihurtu ezin litezkenak. Baina bizitzau zerbait gozatzen dutenak. Zaude hain leku eder eta apainean, Euskal Herriko bazter mardul bikainean. Zuboratzeko hitzik ez dut min gainean, baina maiteko zaitut aldedan ainean. Bihotzaren barrutik gehigo ezinean. Nere txoko kutxuna maite zaitut lehendik, mundu ontako bazter polit danen gaindik. Lehengo euskal usaia daukazu oraindik, ala beharrezkoan nintzan ni hemendik. Baina bihotza ezin alden duzu gandik. Bazterralai ostotxu da zoragarria, bihotzaren pozgarri atsegingarria. Asetzen didazuna maite egarria, nere kabitxo bigun estimagarria. Zeztaun biztia baina bai maitagarria. Asetzen didazuna maite